irratian zaude entzule, iragarri dugun moduan, elkarrezketa gaur, Lander Martínez, Podemos Euskadiko idazkari nagusiari, egunon, Lander. Kaixo, egunon. Eta zaigara, bederatzi terdietatik aurrera, Gasteizko parlamentuan, diputazio iraunkorrean, Iñigo Urkullu lehendakariaren agerraldia espero dugu besteak beste, zer espero du Podemos Euskadik gaurko agerraldi honen aurrean? Bueno, bakaur ardura eta argitze eguna izan berko zen, ez? Azkenean, gaur ez da bakarrik eztabaidatzen Zaldibarreko krisiari buruz eta aktuazioari buruz, baizik eta gobernu oso baten arduraren inguruan, lidergo faltan, diligentzia faltan eta herritarren inguruko sensibilitate falta ere, bueno, faltari buruz hitz egin bar dugu. Galdera asko izango dira gaur aldetik, baina garrantzitsuena da jakitea ea gobernuko pertsona hauek ardura hartuko duten eta asumiko dutuko duten beraien akatsen inguruan. Akatsak egin dituzte beraz, hori bai ezatzen duzu? Bai, noski, hainbat akatxe, bai, horrelako gauzak ez dira kasualitatez, gertatzen, ez dira bakarrik istripuak, ez, orduan, nola heldu gara horrelako momentu batera, baina baita ere hortik aurrera zen nolako kudeaketa egin denez, airearen neurketarekin, zergatik oraindik, daude, zergatik baude bi pertsona desagertuta, leku horretan zergaitik oraindik ez dira aurkitu, zergaitik hainbat herrietan airearen kalitatea eta bueno, kezkagarriak diren maila toksiko batzuekin arrasten ari diren, bueno, izan daitezke negligentzia kate argi bat. Beno, gertatu dena argitu dadila, hori eskatzen dutenak asko dira, Zaldibar argitu izan zen, manifestazioan egin zen, larun baten egin zen manifestazio horren lelo nagusia, esan duzu ez dira istripuak, ez dira kasualitateak, oraindik ikerketak beharko dira, baina Podemos Euskadik zer uste du gertatu dela Zaldibarko zabortegiarekin? Bueno, ba, nik uste dut bi kudeak eta foko daudela, ez? Lehenengoa, bada, bueno, zer egin duen enpresak zabortegi honekin, nola kudatu duen, nola eta nola aldatu duen zabortegiaren bai proiektua eta baita ere, bueno, jasen dituzituen elementuak eta kantitateak. Baina bestalde batetik, badago, geure ingurumenarekin eta osasunarekin zerikusi da duen gauza garrantzitsu bat. Nola gobernuak ez daki zer gertatzen ari den horrelako leku batean, kontrolatuta izan behar duen leku batean, nola gobernuak ez daki horrelako zabortegi bat, ba, adibidez jasotzen ari direla dela hogeita hamabost urteetako hondakinak hamabost urteetan. Bueno, hortik aurrera ba, ikerketa sakonakoak egin beharko dira. Ezin daitekelako, bueno, ba, ingurumenarekin eta gorosasunarekin bueno, harreman zuzena duen horrelako leku batek gobernuaren kontrolik ez izatea. Bueno, ba hortxe, gaiak luzerako ematen du, segiko dugu ziurrizketan eta gaurtzen ikusiko dugu Iñigo Urkullu lehendakariaren partetik zer nolako azalpenak jasotzen ditugun. Bueno, apirilaren bostean hauteskundeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bi hautagaitza daude Podemos Euskadiren baitan, guztion aukera hautagaitza batetik Rosa Martínez buru eta zu ondoan eta Zubiak zerrenda bestetik Miren Gorrotxategi buru. Igandean amaitu zen bermeak lortzeko prozesua eta bihar berresten dira, bi hautagaitzek akordiorik lortu ezean, primaria gostirelean hasiko dira, ezta, eta iaren hogeita bostar arte luzatu. Beno, nola aurre ikusten duzu prozesu hau? Bueno, ba, nik uste dute prozesu demokratiko oro bezala lasaitasunarekin hartu beharko dugula, geure eztabaidak izan beharko ditugula eta gero militantziak informazio osoarekin botatu eskatu beharko duela eta geure bai lehendakari gaia eta baita lista osoa aukeratu. Oraindik listak ez dira erregistratu eta baita ere ba, geratzen da egun oso bat ba, elkarrizketa izateko hautagaitzen artean, baina lista bakarra egon ala ez, bueno, ba, hau da guk daukagun tresna demokratikoa listak sortzeko,
eta segur nago, hogeita zazpian, autagaitzak jakiten direnean, baina kanpaina sendo eta indartsu bat egiteko prestatuak egongo garela. Guztion aukera zerrendatik atzo jakinarazi zenuten Podemoseko lekuko asamblea den 183aren bermea jaso duzuela. Uste duzu guztion aukera dela babes handiena lortuko duen hautagaitza? Bueno, ba, ni hautagaitza horretan nagoen bitartean uste dute konfiantza handia sortuko dugula militantzian eta inskribatuen artean geura itagatza autagaitzako abez handia jaso dezan. Uste dut Rosa Martinezen profila oso oso ona dela lehendakari gaia izateko, geure alderdiaren baloreak ondo representatu eta babestu egiten dituela, eta gainera oso ezaguna dela geure militantziaren artean, beraz proiektu bezala, proiektu interesgarria aurkezten dugu bueno, Podemos Euskadirentzat bueno, primaria hauek irabazteko. Bueno, aipamen bat, ikamika sortu zen ez da, Rosa Martinez aurkeztu zenutenean, edo aurkeztu zenean, euskara ez dakiela eta lehendakari gai batek euskara jakin beharko lukeen, hortxe ez da bai da, sortu zen iritzi bat eskatuko dizut. Bueno, Rosa Martinezen kasuan, niri egoki iruditzen zaita aspalditik, euskara ikasten ari den pertsona heldu batek, bueno, ba, bere jarduera politikoa, lanekoa edo pertsonala, ondoen moldatzen den hizkuntzan garatu alizatea eskubide guztiekin. Hortik aurrera, nik uste dut gainera Rosa Martinezek konpromiso irmoa hartu duela euskara ikastearekin, bere jarduera politikoari dagokionez, eta zeu zalantzarik berandu baino lehen entzungo dugula bera euskaraz egiten. Bueno, aurrekontuak orain gutxi onartu ditulakoako gobernuak Podemosen babesarekin eta berehala hortxe hauteskunde aurrerapena. Ez dakit nolabait decepzionatuak edo engainatuak ero sentitu ahal izan zareten Podemos Euskadin. Bueno, hauteskundeak ditu ala ez, aurrekontuetan adostutako neurriak aurrera eramango dira eta eraman berdira gobernuaren aldetik, bai legebiltzarra egonda ala ez, funtzioetan egonda ala ez, beraz horretan ziur gaude guk hiritarren hartu ditugun konpromisoak eta hobekuntzak aurrera eramango direla eta nabarituko dituztela gainera onura hauek pertsona askok adibidez RGI-aren igoerarekin. Beraz alde horretatik, bueno, ba lasaitasuna sartzen dugu ja hauteskunde deia eta horretan jarriko dugu burua. Hauteskundeak aurreratuta, hortxe Urkulluren gobernuak legealdirako iragarri zituen hainbat lege garrantzitsu, ba, onartu gabe geratu dira, zuek behin hauteskunden aurrerapena iragarri ostean, iragarri zenuten, 8 lege onartzeko babesa eskaini zeniotela Urkulluren gobernuari, edo nola, bueno, baztertu egin zuen laguntza hori? Bueno, ba, beraren aukera izan zen, elkarrizketa alde batera ustea, eta bueno, hauteskundeak deitzea, esan duan bezala askotan, ba, etzuelako kapazitaterik eskuetan zituen hainbat arazo kudeatzeko, ez bakarrek Zaldibarreko arazoa, baizik eta adibidez, Montairekin duen, Montairen inguruan dagoen hainbat arazoekin, ez? Berak aukera zuen legealdi lasaiago bat izateko, ez gobernuagatik, baizik eta hiritarrengatik, lege horiek hiritarrek behar dituztelako, gazteria legea, emakumeen edo berdintasun legea hobetzeko aukera zegoen, eta nik uste dut hori milaka eta milaka hiritarrentzako onuragarria izango zela. Baina lehendakariak dirudienez ez du onurarik ikusten horrelako aukeretan eta nahiago izan du hauteskundeak deitzea. Ba, berak azalpenak emango ditu edo eman ditu jada deiketa honen inguruan.
Bueno, aurrera begira, balizko aliantzei begiratuta, atzo agerraldi eskaini zuen Miren Gorrotxategik, Podemosen lehendakari gaietako batek, edo bueno, behintzat prozesu honetan aurkeztu dena. Esan zuen, berretsi zuen, esana duelako, bere autua akordioak EH Bildurekin eta PSrekin bilatzea dela, bide aurrerakoi batean pausuak ematea, Errenteria eta Irun jarri zituen adibide gisa, Errenterian EH Bildu eta Podemos daude gobernuan, Irunen berriz aurrekontuak PSE, EH Bildu eta Podemosen eskutik onartu dira, eta gaineratu zuen bere iritziz egungo zuzendaritzak ez duela nahikoa determinazio izan bide horretan beno urratsak emateko. Nola baloratzen dituzu Gorrotxategiren baieztapen hauek? Bueno, nik uste dute beharrezkoa dela zuzendaritza baten bueno, akzioak eta jarraibidea ondo jakitea balorazioak egin baino lehen. Zuzendaritza oneri esker Durangon, Galdakaon, Errenterian, Iruñaokan gobernu horrerakoiak daude. Zuzendaritza oneri esker baita ere, bueno, ba, akordio horrerakoiak beste legu batzutan egiten dira. Beraz, nik uste dut eztabaida politikoa ez dagoen lekuan eztabaida jartzea hortik ez dugu zer asko aterako guk eta nik konkretuki seguro nik irratien eta bertan askotan hitz egin dut akordio aurrerako jei buruz eta dana esan da dagoelako, beraz ez dut uste ez tabean dirik dagoen horretan. Podemosek beraz eta egungo zuzendaritzak baita ere apustuen artean du edo aukeren artean du bide hori urratzea EH Bildurekin batera eta PSrekin batera baita ere. Beti, gainera, horrela esan dugu argita garbi urte askotan zehar, baina horretarako, bai PSek eta Euskal Herria Bilduk argi esan barute zein den beraien aliantza estrategia. Guzti dugu Elkarrekin Podemosek, bueno, ba, paper zentral bat jokatzen duela horrelako aliantzetan. Seguro nik gure existentziari gabe zaila izango zen horrelako akorde horrelako bat egitea. Eta horregatik zaitu gera, beti izan dugun enean horrelako akordioak bultzatzen, eta nik uste dut gainera, leku askotan, esan duan bezala, Durango, Galdako, Renterian, bueno, ba, babes askorekin, beraz, gupe argi izan dugu beti zintzuk diren gure aliantzak, beste batzuk azaldu beharko dituzte zintzuk diren beraienak. Probestuko dugu gaur gure artean zaitugula Madrid aldera ere begiratzeko, beno martxan da, PSOEren eta Podemosen arteko gobernu berri hori, nola baloratzen dituzu lehen egunak? Bueno, ba, gobernuak argi izan du ekintzari ekin berdiola eta bueno, ekintza politikoari eta erabakiak hartu behar dituela eskuinara begiratu gabe, ez bai beraien matxukerian edo beraien oiukan ez eta aurrera begiratuz eta adibidez, bueno, ba, gaur ikusi dugu nola atzera botako den bueno, ba, bajaren gatik onda iteken despidoa, ez, adibidez, edo nola soldata minimoa igo egin zen, ikuste dut, hilabete gutxi dara matzala gobernuak, guain hilabete gutxi horietan, hainbat erabaki positibo hartu dituela, beraz, bueno, ba, ilusioarekin ikusten ditugu hartzen diren erabakiak, eta espero dugu hori horrela jutea, urte askotarako. Bajan dauden langileak botatzeko aukera baztertzeko autua egin du beraz Espainiako gobernu berriak, edo nola hortxe ditugu azken urteetan onartu diren lan erreformak, pentsio erreformak, horiek indargabetzea, beno, ja pausu dezente handiagoa izango litzateke. Bai, noski, eta gainera hori da azkeneko helburua, ez? Lan erreforma atzera botatzea. Ez bakarrik lan erreformaiek minasko egin digulako langile askori eta pertsona askori, baizik eta beharrezkoa delako lan politika berri bat duintasunez prekarietatearekin bukatzeko eta bizi duinak izateko. Beraz,
hortik aurrera nik uste dut urrengo hilabetetan horren inguruan ekimen asko ikusiko ditugula. Pentsio dunak ditugu azken hilabete luzetan protagonistak hemen Euskal Herrian, baita Euskal Herritik kanpo ere, estatuan pentsio dunen inguruan Espainiako gobernuak erabaki duena 0,9 igotzea pentsioak, badakigu pentsio dunen aldarrikapena 1.080 euroko gutxieneko pentsioak direla, atzo, astelena berriro ere elkarretaratzeak, mobilizazioak egin zituzten, esan dute, kanpainan zehar eruren aldarrikapenak zabaltzen jarraituko dutela, jarriko direla harremanetan indar politikoekin, 1.080 euroko gutxieneko pentsioak posible da? Bueno, ba, nik uste dute gaitezela momentu baten, lehen horrendik hainbat, bueno, pentsioi egindako hainbat min berreskuratu behar zaizkio, ez? Eta horregatik, 0,9 inguruko igoera egin zen, revalorizazioa egiteko. Erreforma sakona behar da pentsio sisteman, horrelako helburuak lortzeko, eta ni baita ere, bueno, aposten naiz, pensionistek, bueno, beraien incidentzia izatea kanpaina honetan, gizarte zibil mugimendu bezala, denoi, bueno, gogoratzeko zein den gure lana, eta baita ere, gai hau, eztabaidaren erdian egoteko. Bueno, asmoak hortxe, helburuak baita ere ikusiko dugu, erabaki zehatzak, noiz iristen diren eta nolakoak diren, dagoeneko batzuen berri izan dugu. Lander Martínez, bueno, ikusten dugu, dagoeneko badugula zuzeneko seinalea, Gasteizko Parlamentuko Diputazio Iraunkorreko azuk ere entzun beharko dituzu, bertako hitzak. Lander Martínez, Podemos Euskadiko idazkari nagusia, eskarrik asko eta beste bat arte. Ba, eskarrik asko zuei. Ondo.